izan dugun egoera lazgarri honen ondoren, zuten ondorioez kaltetutako pertsona guztiei elkartasuna adierazi nahi diegu. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiegu egun hauetako sua itzaltzeko lanean, gurekin elkarlanean aritu diren pertsona, erakunde eta zerbitzu guztiei. Eskerrak ere bai eta batez ere bizilagunei eta nekazariei, zeinek modu altruistan bat egin dute sua itzaltzeko lanetan. Lab suhiltzaileak bat egiten du Nafarroako gobernuak hartutako aurreikuspen alerta gaitasunaren eta prebentzio neurrien faltaren kritika orokorrarekin. Eta gure ustez horrek ondorioztatu behar du Barne Departamentuan erantzunkizunak hartzea. Zerbitzuko zuzendaritzaren gabezia eta ezintasuna langileok ordezkatu behar izan dugu. Izan ere, zuzendaritzak erakutsi du ez duela ez baliabiderik, ez mekanismo nahikorik horrelako egoeretan medioak mobilizatzeko edo eta erantzun egokia emateko. Zerbitzuaren funtzionamenduaren eta eraginkortasunaren aldetik, berdin da larrialdi egoera 0 edo 4. mailako izatea. Suhiltzaile zerbitzuak eskura dituen giza baliabideak eta baliabide materialak berdinak dira. Gertatzen dela, gutxieneko zerbitzu baten aurrean gaude. Larrialdi egoera bat aktibatzen denean edo aktibatzen ez denean, guardiako suhiltzaileen kopurua gutxieneko zerbitzuarena da. Adibidez, Leireko sutea piztu zen gauean, lehenengo parte hartzaileak Zangotzako parkeko 3 suhiltzaile baino ez ziren izan. Hau da, ezarritako minimoa praktikan gure eguneko maksimoa da. Urteak daramatzagu zerbitzuaren gabeziak salatzen, eta bizi izandako egoeraren ondorioz, inoiz baino nabarmenagoak dira gabezi hauek. Zehazki, gabezia horietako batzuk honako hauek dira. Lehenik eta behin, egitura eza. Aginte funtzioei dagokienez, egitura operatiboa prekarioa zen legegintzaldiaren hasieran, eta gaur egun oraindik okerragoa da. Salatu nahi dugu Barne Departamentuak barkatu epe laburreko konponbideak baino ez dituela bilatu. 2023 plan estrategikoan antzemandako hutsuneak betetzeko. Langilerik gabezia. Urte hauetako plaza deialdiak alde batera utzita, gutxieneko zerbitzu bat izaten jarraitzen dugu. Duela 20 urteko plantilla bera mantentzen da. Parke bakoitzeko gutxienez 3 suhiltzailerekin, eta hori argi dago, ez da nahikoa gaur egun ditugun zerbitzu mota guztiei erantzuteko, eta gainera ez du langileon segurtasuna bermatzen. Era berean, nabarmendu nahi dugu, gaur egun baso suhiltzaileen plantillak ez duela langile nahikorik. Lab suhiltzaileak salatu nahi du, kanpainetarako soilik gutxieneko plantilla bat kontratatzen jarraitzen dela. Eta frogatuta dago, hori ez dela nahikoa izan. Era berean, salatu nahi dugu, egonkortze prozesuan deitutako baso suhiltzaileen plazak ez direla nahikoak. Basoko suteen talde espezifiko baten falta. Urteak daramatzagu basoko suteak itzaltzeko eta prebenitzeko lanetan arituko den talde espezialista bat eskatzen. Uretako erreskate edo eta erreskate teknikorako bezala dauden talde modura. Are gehiago, talde espezialistaren faltan, aurten gainera, langile gutxiago daude brigada eligarraituari esleituta, erantzuteko gaitasuna murriztuz. Egitura, langileria eta antolakuntzaren gabeziez gain, babes eta segurtasun ekipamenduetan, parkeetan, ibilgailuetan eta ordainsarietan egindako inbertsioa hobetzeko beharra aldarrikatu nahi dugu. Administrazioko beste kolektibo batzuei beren soldata egoera hobetzen joan zaie urte hauetan, baina suhiltzaile zerbitzuko langileak egoera berean gaude duela 20 urte. Basogintzaren kudeaketari dagokionez, gure eskumeneko eremua ez izan arren, uste dugu beste eragile eta zerbitzu batzuekin batera infona plana eguneratu behar dela. Nafarroako baso suteetarako larrialdi plana. Kontuan izan behar da, 1989ko plan bat dela. Baita mendien eta ingurune naturalaren kudeaketa mantentzea. Aprobetxamendua eta bar, birplanteatu beharra dago. Horregatik, guztiagatik, lab suhiltzaileak Nafarroako gobernuari egiten dizkion eskaerak eta erreklamazioak berresten ditugu honako alderdi hauetan. 1.
zerbitzua, egitura eta logistika mailan behar bezala berrantolatzea eta dimentsionatzea. Bi, parke guztietan gutxieneko operatiboa handitzea. Parke bakar batek ere txandako lau suhiltzaile baino gutxiago izan ez ditzan. Hiru, baso suhiltzaileen langile kopurua eta kontratazio aldia handitzea. Lau, baso suteetako talde espezialista bat sortzea. Bost, infona plana eta natura ingurunean erabilera eta ustiapen politika guztia berrikustea eta eguneratzea. Larrialdien kudeaketan eta suhiltzaile zerbitzuaren funtzionamenduan adierazitako gabezia guztiengatik, Barne zuzendari nagusia berehala kargutik kentzeko eskatzen diogu Barne saileko arduradunari. Udako sute handiak neguan hasi behar dira itzaltzen. Eskerrik asko.